Hemen Zutani elkarteko kideak gaur gerturatu gea, gure hirugarren pintxotur interkulturala eta solidarioa aurkezteko. Honen helburua da Tolosako herrian dauden kultura desberdinak tara gerturatzea eta aldi berean gure elkarteari buruz berri ematea ere. Pintxoturra Trianguloko plazan izango da, larunbat honetan, urriak 6, 11:00-tik 2:30. Eta bertan, 3 euro ordainduta, 2 pintxo eta edaria hartu ahal izango dira. 12 herrialde desberdinetakoak. Euskal Herritik Botarri jatetxea eta Leaburuko ostatuako sukaldariak etorriko dira. Urriaren 17an Nazio Batuek hala erabakita pobreziaren aurkako nazioarteko eguna ospatzen da. Orduan elkartearen jardueretan pobrezia eta gizarte bazterkeritan aurkitzen diren familiekin topatzen gara eta guk eskatuta egoera horrekin. Eta horregatik, aurten pobreziaren inguruan erabaki genuen alegin berezi bat egitea eta jardunaldi hauek antolatzea. Jardunaldiak urriaren 16-tik 23 egingo dira, Tolosako kulturetxean eta denak arratsaldeko 7:00. Egitaragoan 16en hasiko gara ikuspegi eskutiken migrazio eta pobrezia. Etorriko zaigu Gorka Moreno zuzendaria. Urriak 17, pobreziaren aurkako nazioarteko egunean, Donostiako Zero Pobrezia plataformarekin tertulia izango dugu, eta gero ipuin kontalaria, Virginia Imazekin kontatuko dugu, Cuentos de la tía miseria ekarriko digu, eta espero dugu ratotxo on bat pasatzea. Urriak 18, Despensa Solidaria Gasteizkoa esperientzia ekarri gute, pixkat ikusiko dugu ze elikagaiak nola banatzen diran, beste modu batean. Urriak 22, filma dokumental baten proiekzio izango dugu, Las Lágrimas de África. Eta urriak 23 bukatuko dugu Isabel Otxoarekin, Etxebarruko zaintza. Eta Maite Bilbao dala emakume alargun elkarteko lehendakaria, pixkat alarguntza pentsioari buruz.